saioan saiatuko naiz hamar hausnarketa egiten Nafarroan eman diren aldaketa politiko eta sozialaz, urte bete betetzen beteko da laister aldaketa hori eman zenetik, eta bueno, hasieran guk uste dugu mantendu beharko adierazi beharko duguna dela postazuna. Nafarroko jendeak aspalditik behar zuen eta borrokatu zuen aldaketa hau emateko, eta postazun horretatik, bueno, ba, zer gertatu den momentu honetan, zer dagoen momentu honetan, eta batez ere, beste puntu bat azpimarratuko dudana, izanen da, elkarlana. Elkarlana izan da, bueno, bultzatu duen aldaketa hau, baina batez ere, elkarlana hori eman da, borrokan, eman da kaletan, eman da mobilizazioetan, eta ez bakarrik instituzioetan. Guk uste dugu, uztartu beharko direla, kalean eman diren borrokak eta instituzioetan ematen ari direnak, baina ez dela nahiko, hor zerbait gehiago, eta momentu honetan ikusi beharko daia urte bat pasata gero ze bilana, ze balantzea egiten den, bueno, badaude gauza ilunak, badaude gauzak ondo egin direnak, eta autokritika eta kritika konstruktiboa gero eraikitzaileak egingo dira. Nik uste dut hausnarketa hauetan gauza desente aterako du direla, eta batez ere Nafarroa momentu honetan elkarlan hori ezinbestekoa dela, zailtasun guztien gainetik eta erregimenak dituen eta sortu dituen erresistentzia guztiei aurre egiteko.